Bueno, a ber, 14. ariketa honetan, eskatzen digute, jakinda, triangelu zuzen baten aurrian gaudela eta A angelua izan da zuzena dana, holan izan da angelua gogoratu, erpinak kokatzen dira nahi dugun moduan, baina angeluak adierazten dira letra maiuskulaz eta holako azentu zirkunflejo bateaz goian, txapelitaz. Hau da, erpina nahi balin badugu, puntu bat nahi balin badugu adierazi, esaia ipintzen txapela hau, eta txapelarekin jartzen dugunean, esan nahi dugu erpin horretan dagoen angelua. Bueno, un triangelu zuzen batean, bueno, egia da, edozein triangelotan, erpinak letra maiuskulekin idazten dira, latlarri ez, angeluak letra bardina eta txapelarekin, eta angeluaren aurrian dagoen aldea, letra bardina, letra baina txikiz. Hau da, C erpina bada hau, C angelua izango da hau, eta hau da C aldea. B erpina bada hau, B angelua izango da hau, eta B aldea bere aurrian dagoena. Eta angelu zuzena bada A erpinan dagoena, A angelua da zuzena, eta zuzena danean holako lauki bateaz adierazten dugu, bere aurrian dagoen aldea A da, eta kasuetan hipotenusa. Beraz, triangelu guzti hauetan, hemen dauz, bost adibide, bost ariketa, bost horietan bost triangelu ditugu, A letra adierazten dau hipotenusa. Eta A angelua da 90 gradukoa. Bueno, zeintzuk gauza ezagutzen ditugu geuk triangelu zuzen batean betetzen direnak. Bueno, bat, Pitagoras. Hau da, hipotenusa berbi, berdin, kateto berbi, kateto berbi. Horrek esan nahi dau, ezagutzen ditugunean bi alde bere balio zehatza, hirugarren aldea aldugu kalkulatu Pitagoras erabiliz. Zein beste gauza bat ezagutzen dugu? Angeluen batura 180 gradukoa dela. Baina bat A angelua zuzena bada, beste bien batura 90 gradukoa da. Orduan, bat ezagutzen dugunean, bestea kalkulatzeko egingo dugu 90 ken ezaguna dana. Eta horretaz aparte, beti alditugu aplikatu angelu zorrotz bakoitzaren, hau da B edo C, sinu, kosinu eta tangente. Gogoratu, beren sinu izango da, bere aurrian dagoen katetoa B, zati hipotenusa, zati A. Beren kosinu izango da, bere alboan dagoen katetoa C, zati hipotenusa. Eta beren tangentea izango da, bere aurrean dagoen katetoa, zati bere alboan dagoen katetoa, B, zati C. Eta C angelua ezagutzen badugu, bere sinu da, bere aurrean dagoen katetoa C, zati hipotenusa A, zeren kosinu izango da, alboko katetoa B, zati hipotenusa A, eta zeren tangentea izango da C, zati alboko katetoa B. Orduan, formula guzti horiek zerrenda baten ipini edo albuan euki, eta segun zeintzu datu emoten diren, aukeratu zein aldan erabili. Lehenengo kasuan, emoten digute B aldea, hau ze aldea, 7 kateto hau, eta 18 dala beste kateto. Kateto biak ezagutzen ditugu. Orduan, bat da 7 eta beste 18. Okerrezpan hau, ez? Bai, 7 eta 18. Edertu. 7 eta 18 badira, guk kalkulatu behar ditugu hipotenusa, A aldea, eta angelu biak. Hirugarren aldea, angelua zuzena denez, ez dugu kalkulatu behar. Kateto bi ezagutzen ditugunean, hipotenusa kalkulatzen da Pitagorasen teoremaren bitartez. A karratu berdin, B karratu gehi C karratu. Gogoratu hemen ABC kasu honetan dauzen moduan aldugu aplikatu, baina letrak beste kasu baten idatita agertzen badira deskolokata, hau da, hau B angelua, hau C eta hau A, eta horren letrak desberdin kokatzen dira aldeak, hau esan beteko lanik, da hipotenusa berbi, berdin kateto berbi, kateto berbi. Beraz, A izango zen honen errokarratua. Gogoratu, A karratutik ara goiazenean kalkulatzera beti plus minus ipini behar dugula, eta kenduko dugula minusa, zehatxik alde bat ezin da izan negatibo. Baina, ohitura moduan,
plus minus ipini eta gero minusak kendu. B zazpi denez eta C 18 denez, kalkulatzen dugu hauze dana, eta moten dago 19,31, jarraitzen dago. Beraz, datu hau, moztu dugu, bi zifra martarrekin, eta borobildu dugu bidamoduan, hau da, hurrengoa, bat bada, horrek esan nahi dau, bat basan, hurrengokoak izango ziren, 5 baino txikiagokoak. Edo 0 basan, hurrengoa izango zen 0, edo 5, edo handiagoko bat. Bueno, borobiltzearena gogoratu importantea dela. Eta bigarren gauza importante dana da, datu hau, hipotenusa, ez da zehatza. Bi zifra martarrekin guk borobildu dugunez, komeni da datu hau ez erabiltzea beste datu guztiak, faltatzen zen datu guztiak kalkulatzeko. Alda neurrian ez dugu erabiliko. Orduan, B angelua eta kateto bien artea badaukagu formularen bat? Bai. Zein tangenterena? Tangente B, zer da? Aurreko katetoa, kasuetan aurreko katetoa B, honen tangentea izango da aurreko katetoa B, zati albo katetoa C. Kasuetan, zazpi zati 18. Eta hau da, beste gauza bat ikasi behar duguna idazten olanik. Bai? Orain igual ez dugu lertuko zer dan arko tangente hau, baina ohitura moduan hartuko dugu. Eta da, kalkulatzeko B angelua, guk bakigu B angeloren tangentea 7,18 dala. Beraz, B angelua zein da? Angelu bat, ark, non bere tangente, arko tangente, dala 7,18. Eta orduan, kalkuladorekin zeingo dugu? Segun ze kalkuladora mota dan, zarragoa bada, idazten dugu lehenengo, 7,18, berdin, eta gero shift edo inf tan. Eta gertuko da, 21,0. Eta gero shift edo inf eta angeluen tekla, emon, eta aurtengo dira, 21 gradu, 15 minutu, eta 1,82 segundu. Espaitugu nahi segunduak zifra martarrekin, ipini barriko genuke, 2 segundu, borobilduta. Kalkuladora barrietan, ipini behar izango genuke, shift edo inf tan, parentesia, 7 zati 18, zarratu parentesia, bardin. Eta gertuko da, 21,0. Eta, edo, gradu eta minutuen tekla, edo shift tekla hori, agertuko dira, 21,15, 1,82. Bueno, angelu bat kalkulatu dugunean, naiz eta guk angelu hori borobildu, angeluen batura 180 justu izan behar denez, derrigor, faltaten dan angelua beti kalkulatuko dugu C berdin 80 ken B. Naiz eta angelu hau zehatza ez izan. Eta moten dago, zuzenean eitzen duzu ekenketa, eta geratuko da, 78,0 eta hori angelu minutu eta segundutara pasateko, gogoratu tekla horreri emon behar zegoela. Eta orduan, bai ditugu kalkulauta, bai A aldea, bai B angelua, eta bai C angelua. Beren kasuan, daukagu A aldea, hau da hipotenusa, eta B katetoa. Hau daukagu, hipotenusa eta kateto hau. Zein dugu? Beste katetoa, Pitagorasetik kalkulatu. C askatuko dugu, B karratu bestaldera pasada kentzen, eta C karratu berdin A karratu ken B karratu denez, C izango da plus minus, eta minus atatxatu, erro A karratu ken B karratu. A 25 denez eta C 7 denez, berbi horiek kalkulatzen ditugu, eta geratzen da zehatza, hau justu emuten dago 24. Beraz, orain, ala izango denuk erabili C datua. Hau zehatza balako, 24 justu emoten duelako.
Zeran kalkulatu B eta C angeluak. Bueno, bitariko bat kalkulatuko dugu, eta bestea, 80 ken kalkulatu duguna. Bueno, berekin, B, kateto hau eta hipotenusarekin zein sinu, kosinu eta tangente daukagu. Hiruetatik zein daukagu. Beren sinu, denez aurreko katetoa zati hipotenusa daukagu. Beren sinu dala 7 zati 25. Hau da, B da angelu bat, ark, non bere sinu, arko sinu, dan 7 25. Hau ze idatzi behar izango duzu beti. Vale? Eta lehengo moduan egin, segun zemokatoko kalkuladora daukazuen, kalkulatu angelua. Gogoratu angeluak beti mon behar direla gradu, minutu eta segundutan. Alduzu ez aukeratu bi zifra martarrekin emon segunduak edo zifra martar barik. Eta zifra martar barik borobildu behar duzu ondo. Eta gogoratu, C angelu hori da, nahiz eta zehatza ez izan, guk borobiltzen badugu, ez da izango zehatza, erabili behar duguna, da kasu bakarra, datu zehatza ez dena, erabiltzen dana, beste datu bat kalkulatzeko. Vale? C angelua beti da 80 ken B. Bueno, zer gertatzen da, angelu bat emoten digutenean, eta datu bat, alde bat, edo kateto edo hipotenusa. Bueno, kasotan emoten digute, angelu bat eta bere aurrean dagoen katetoa. Bueno, angelua ezagutzen dugunez, beste angelua zuzenean 80 ken bera kalkulatu. Vale? Eta orain, angelu hau aurreko katetoa eta hipotenusarekin, ze hipotenusa nahi dugu kalkulatu, zer daukagu? Sinu 40 dala 18 zatia. Beraz, A ona ekarri sinu 40 ona zatitzen, eta gertatzen da A berdin 18 zati sinu 40. Hau da, 28,00 emoten zuen, beraz 28 zentimetro. Ez konfundidu, hau esan zehatza. Bueno. Eta kateto honekin eta beste honeaz, bi katetokin beti ataratzen dugu tangente. Honen tangente zein da? 18 zati C. Beraz, C ekarri bidertzen, tangente zatitzen ona, eta geratzen da C berdin 18 zati tangente 40. Kalkuladoraz egin eta 21,45 zer geratzen da, borobilduta. Vale? Urrengoa. Deren kasuan. Emoten digute angelua, B angelua eta bere alboko katetoa. Bueno, lehenengo gauza zer? C angelua beti. Hau da, 25 gradu. 80 hemen gradu falta da, 80 gradu ken B, 25 gradu. Eta gero, angelu honekin emoten dan katetoa eta hipotenusarekin daukagu angeluaren kosinu, alboko katetoa zet hipotenusa. Oda, kosinu 75 gradu dala 12,7 zatia. A ona bidertzen ekarri eta kosinu zatitzen pasa, eta A atarako dugu 12,7 zati kosinu 75. Kalkulatzen dugu eta 30,05 zentimetro. 0,5 zer gehiago agertzen zen, baina borobilduta 0,5. Eta angelua kateto ezaguna eta beste katetoa kalkulatu nahi duguna, dakogu tangente. Tangente 75 da aurreko katetoa B, zati alboko katetoa, 12,7. Beraz, B askatuko dugu, hau bidertzen ekarrita ona. Gogoratu, komeni zaizuela beti ipintzea bidertzen, tangente edo sinu edo kosinuren aurrian. Inoizen horren atzetik, ze al izango duzue bidertu angelua bider zenbaki hori, eta hori ezin da egin inoiz. Hau da, angelua beti dago edo tangente edo sinu edo kosinuren tripan. Bidertzen ipintzen badugu gauza bat tangenterekin, ezin dau ikutu. Bidertzen dagoen hori, barruan dagoen angelua. Vale? Orduan, hobeto da ibintzea beti 12,7 bider tangente 75. Hori kalkuladora egiten duzue, emoten zuen 27,24 hau egia bada, hemen txarto dago. 25 agertu beharko zen. Vale? Bueno, zuzenduko dut hemen. Ipiniko 5, hemen. Ez da geratu oso ondo, baina nahiko. Vale? Beraz, ditugu alde batetik. C angelua kalkulauta, 25 gradu,
A hipotenusa, 30,05 hori, eta bestea, beste hau, bale? Bueno, eta amaitzeko, azkenengo adibidea, zan kasuan ezagututa hipotenusa, aldea, eta kateto bat. Eta angelu bat, 36 gradukoa. Bueno, betikoa, angelu bat ezagutzen badugu, bestela kalkulatu. Eta bestea, B ken C da, 54 gradukoa. Orain, angelu hau, hipotenusa eta kateto hau, datu horiek dira, honen sinu da, aurreko katetoa C, zati 35. Sinu 36, C, zati 35, 35 hona bidatzen ekarri, eta muten dago hau. Eta B hipotenusa eta angelua, bada kosinu, honen kosinu da albo katetoa, zati hipotenusa. Beraz, honen kosinu da B zati 35, B 35 bider koseno 36, beraz, hauz, kasunetan bai egin dut ondo, 31,5 behatzi zenez, 32 pinamen.